oso etapa eta sasoi gogor bat moduen ikusten dut. Eta ikusten dute bai, orduko personak eukiari esan sinismena, idealak, beti errespetuz, eta guzti horretaz ni oso harro nago, ezta? Azkenean, lehenengo lehendakari Jose Antonio Agirre izan zen, bere gidaritzapean egin zian enbesteko lana, goraipatu behar dugu. Ze beti sinistua bien demokrazian, indarkeriaren beti kontra agertu ziren, beti errespetuz, hori bai, aldi berien, euren nortasune, euren hizkuntza, euren ikurrina defenditza bien topera, ezta? Eta azkenengo konsekuentzia arte, eta orduko balorea demostratua biena, nik ikusten dut, goraipatu behar dugula, eta nik uste dut referente moduen, eta nik hola ikusten dut.